The threat of war may not be imminent, but it is not impossible. Sin duda alguna va a exigir capacidades militares modernas, capaces, disponibles, que solo se adquieren mediante un aumento de la inversión en defensa. Somos muy conscientes de ello. Invertir en defensa es invertir en paz. Gaur, Bilboko eta Iruñeko kaleak gerraren eta fasismoaren aurkako aldarriz bete ditugu. Mendebaldeko agintariek inolako oposiziorik gabe beraien agenda belizista ezartzen ari diren bitartean, milaka gazte gerra imperialistaren aurka mobilizatu gara. Fasistei zuzendutako mezu argi batekin gatoz. Aldugun guztia egingo dugu indarra hartu ez dezazuen. Zuei aurre egiteko prest gaude eta aurrean izango gaituzuen. Urgentziazkoa da langileen artean gerra imperialisten aurkako kontzientzia zabaltzea. Oligariaren aurka, enpresarien eta politikari profesionalen konplizitatea salatu. Eta berandu baino lehen, langileon arteko nazioarteko alternatiba bat eraikiz. No podemos hacer frente a la ofensiva reaccionaria de la oligarquía sin una gran alternativa socialista. Por ello, trabajaremos día a día rumbo a la construcción del Partido Revolucionario Internacional y el Estado Socialista. Denborak aurrera egiten du beti, baina historiak atzera egin lezake. Baldin eta joera hauek indarra hartu eta normalizatzen badira. Baina hori ez da gertatuko. Erreakzioari hortzak erakutsiko dizkiogu. Gerraren eta fasismoaren aurka gazte langileok lehen lerrora.